Bai argazki kamera klasikoekin, bai digitalekin argazkiak ateratzeko oinarrizko arauak berberak dira. Baina ez dugu ahaztu behar, sistema batekin eta bestearekin erabiltzen diren bitarteko teknikoak erabat ezberdinak direla. Eta oraingoan enaizari negatiboaz eta errebelatzelanez ez. Oraingoan argazki kamera digitalek irudiak jasotzeko dauzkaten elementu elektroniko ezari naiz. Sentsoreek eta memoria txartelek ez dute negatiboek bezala jasotzen, iristen zaien argia. Kapitulu hau, argazki kamera digitalekin lan egiteari eskainiko diogun bi kapituluetatik lehena da. Argazki kamera digitalek gure esku jartzen dituzten aukerak baliatzen ikasiko dugu.